Cuba Información. Venezuelak munduko petrolio erreserbarik handiena edukitzeaz gain, gasa, ura, biodibertsitatea, urrea eta koltana ere badauka. Siria, Irak eta Libia txikitu duten interesdun berdinek, herrialde hauen petrolioa lapurtzeko, helburu bera dute Venezuelan. Horrezegaitik, lehendabizi iritzi publikoa berenganatu behar dute. Irakeko suntzipen handiko armak behar dituzte milioika pertsonen erantzuna geldiarazteko. Edabide internazionalistentzat, Nicolás Maduroren gobernua da deabru berria. Gainera, edozein indar alternatibo txabistatzat hartu dute. Era honetan, ustelkeria, pentsio, edo da bankuen erreskatea, edo ospitalen privatizazio eztabaida estaltzen dute. Kasetaritza mertzenarioak estrategia hau erabili du hainbat urtetan. Madurok, erronka ezinezkoa oinordetu zuen. Hugo Chávez ordezkatzea. Ez hori bakarrik, Venezuelako ekonomia kudeatu behar izan zuen petrolioaren prezioak berakada jasan zuenean. Hamarkada batez, petrolioaren salmentaren bidez lortutako mozkinek, pobreziaren aurkako programa izugarriak sortzeko aukera eskaini zuten. Egun, mozkin horien laurden batekin programaiek mantentzeko saiakera egiten ari da Venezuelako gobernua. Zer gertatuko litzateke Espainiako turismoak 180ko berakada izango balu? Mariano Rajoyk 8 milioi boska erdietziko lituzke Madurok egin bezala Biltzar Nazionaleko hauteskundetan? Edabideak ardura handiz ibili dira hau ez azaltzeko. Bestela, euren ikusentzuleei azaldu beharko liokete hilabete hauetan Venezuelan gertatutakoa eta eskutatu dena. Esate baterako, oposizio venezuelarra ez da baketsua, ez da demokratikoa ere. Osasun zentroak txikitu dituzte, bai eta liburutegiak eta eskolak ere. Granada jaurti dituzte, kuartelak erasotu eta 20 pertsona baino gehiago bizirik erre dituzte. Oldarkeriaren erabilera honengatik, Venezuelako krisi ekonomikoko egoeragatik irabazitako kapital politikoa zapustu du oposizioak. Orain, aukera bakarra dute mai gainean. Estatu Batuen esku hartze militarra.